uste dut nera bidea aldatu egin behar dela, eta hainbat udaletan egin diren urratsak oso baliogarriak direla, eta oso interesgarriak direla, eta orain erronka dela udal hoietan egin diren esperientzia horiek lurraldera zabaltzean. Uste dut zaintzak momentu honetan Gipuzkoan ez direla nahi beste edo behar beste bermatzen, eta gainera irabazi asmoa gero eta zabalagoa dela, ezta? Eta ni horrek oso arduratuta nauka. Begira, ekarri dizuet duela egun gutxi Gipuzkoako egunkari batean ikusi nuen iragarkia. Compramos residencias de mayores. Gipuzkoako egunkari batean. Honek zer erakusten digu? Ba, honek erakusten diguna da irabazi asmoa eta negozioa egin nahi dutenek ere Gipuzkoa begiz jota dutela. Eta uste dut guk gure aldetik egin behar duguna dela egoera hori irauli eta zaintzak izan daitezkela publikotik emanak edo hirugarren sektorearekin batera lanean. Irabazi asmorik ez dagoelako eta zaintzak egin behar ditugula, ba, jendeak edozein momentutan zaintza beharra baldin badu bermatu momentu oro. Eta bitarte horretan iruditzen zaiz gainera badirela eman beharreko urrats batzuk. Behinbeineko zaintzak ere eman egin behar ditugu, kopagoa murriztu egin behar da, hitza eman behartzaile familiarteko eta zainduei, eta niretzat oso garrantzitsua dan gauza bat duindu egin behar da, bertan lan egiten ari diren emakumeen lan baldintzak. 6.000 emakume dira.